alitio urdinian astuaren gainian. Zampuan goritu urriaren ondotik, zazpitu diurreka nuetatik. Zortzigarren ametan zurietatik, zortzigarren ametan zurietatik. Zagoi profesora berde, amuretzuko sakantzen dirade, lebizko eskola zuzua, zorriaren freskura, Jesukristo lehuzuada, aita San Juan Bautista, aingeroa gantzan da biltza, da biltza, baia da biltza, San Martutian da biltza, anos maketxar, aingeroa gantzan da biltza, da biltza, baia da biltza, San Juan Bautian da biltza, San Juan Bautian, baia da biltza,